Bai polita musika, belarrietatik sartu, eta bihotza eta gogoa doinuz eta ritmoz betetzen dizkigu. Musika egitea, instrumentu bat jotzea edota kantatzea ikasi egiten den zerbait da. Ni horretan nabil txiki-txikitatik. Eta Porrotx eta Marimototx ere asmo horrekin dira. Begira! Gaur egun berezia da Porrotx eta Marimototxentzat. Eskolatik irten eta Ordiziako musika eskolara abiatu dira, bertan izena emateko asmoz. Bailazook ikaragarri maite dugu dantzan eta kantuan aritzea. Txapasek dioen bezala, musika hizkuntza unibertsala da, bihotzetik bihotzera zuzenean edatzen dena. Baina noski ikasi ere egin behar da, musika irakurri eta idatzi ere egiten baita, eta horretarako aproposa da musika eskola. Honeka, irakaslea, Bailazon laguna da aspalditik. Ark egin die harrera. Porrotx, Marimototx, kaixo bikote! Kaixo neka! Aupa pari sordi! Baina, nolatan bazuek hemen? Ba, ni gitarra jotzen ikastera nator. Eta ni bateria! Txupa. Lasai. Ondo ikasteko pixkanaka hasi behar da. Zatozten irekin eta erakutsiko dizuen olakoa den gure musika eskola. Yupi! Guazen! Sartu bezain pronto musika eder bat entzun dute. Porrotxek eta Marimototxek belarri fina dute, eta segituan atzeman dute zein gelatatik datorren doinu politori. Bi aldiz pentsatu gabe sartu dira. Elkatzi korreta! Bat, bi, hiru! Baina, zer da hau? Horrelako kanta polit bat entzun ondoren, jotzeko gogoa piztu zaigu, honeka! Baina zuek oraindik ezin duzu beraiekin parte hartu? Hau, musika eskolako banda da? Utzi, mesede! Baina horretarako asko ikasi eta solfeo eta hizkuntza musikala gainditu behar duzue. Beno kuadrilla, beste baten izango da! Laugarren mailakoak lasai entxegatzen utzi ondoren, honekak lehenengo mailakoak ikasten duten gelara eraman ditu gure bi ikasle berriak. Txikienak 4 urterekin hasten dira eskolan. Eta gaur asko poztu dira Porrotx eta Marimototx ikusi dituztenean. Gela jolastoki bihurtu dute. Jolasaren bitartez, musikaren mundu magikoan murgiltzen dira konturatzerako. Porrotx eta Marimototx segituan hasi dira beraien gelakideekin jolasten eta jolastuz ikasten. Bikote. Oso! Ongi, Mari! Ongi! Guazen ikustea bigarrengo mailako zer egiten ari diren. Honeka, noiz hasi behar dugu gitarra jotzen? Egia da, ni bateria jotzeko irrikitan dago, Pazientzia izan behar duzue. Musikaren sekretuak ere pausuz pausu ikasi behar dira. Zuek txiki xamarra zarete oraindik, baina holako gogo handia duzuenez, laster izango zarete musikari finak. Guazen! Bigarren mailako ikasleak 8 urterekin hasten dira kantuan naiz hautatutako instrumentuarekin. Ordurako zerbait badakiten arren, solfeoa serioski ikasten hasten dira eta musikaren ulermena garatzen dute.
Beitu porrotx. Bi beltzaukin osatzen dugu txuri bat. Eta bi txurikin osatzen dugu borobil bat. Ai, txintxurri! Litxintxo eta porroz bihurri. Ongi pasaz, hobe ikasten da. Zemuz pasatu duzu egokin? Ondo, Mari! Gero arte! Txurro eta txokolate! Honekak, 3. mailako gelara eraman ditu gure bi ikasle bihurriak. 13 urterekin hasten dira sendotze edo finkatze maila deritzon honetan. Musika tresnarekin naiz kantuan aritzen dira, ikasitakoak hobetzeko eta fintzeko asmotan. Eskolako musika taldeetan eta koruetan ere parte hartzen hasten dira. Ordiziko musika eskolak badu gauza berezi bat. Ordizian ez ezik, bertako irakasleak inguruetako herrietara ere hurbiltzen dira. Zaldibira, Idiazabalera, eta Legorretara. Modu honetan, ikasle txikienek ez dute inora mugitu beharrik musika ikasi ahal izateko. Urtean zehar, gure ikasleek hainbat ekitaldietan parte hartzen dute ikasitakoa herritarrei eskainiz. Santagedan, Gabonetan, Zezilia gunean, eskoletako jaietan, kaldereroetan eta abar eta abar. Musika eskolako ikasleak pailazoen oso lagunak dira. Haien diskoen grabaketan eta ikuskizunetan parte hartzen dute sarritan. Kantuei benetako bizia ematen die musikari txiki hauen ahotsak.
Porrotx eta Marimotots pozez zoratzen daude haien lehen egunarekin. Ziur ez dutela klase bat bera ere galduko ikasturtean. Eta nor daki, lagun berriak egin eta kantari biziz zoriontsu izateaz gain, agian musikari finak izatera ere helduko dira egunen batean. Gaurko bisitan, musika eskolako ikasleek kantu bat oparitu digute. Oneka, eskerrik asko musika eskola erakusteagatik. Astero etorriko gara. Oso ondo, gure eskolako ateak beti zabalik izango dituzue. Hemendik aurrera, ametsak ere, kantari egingo ditugu. Eta desafiratu gabe. Tori. Musikan apuntatu nintzen gustatzen zitzaitelako. Sentitzen dudana adierazteko modu bat. Hobi bat. Instrumentu jotzeko hizkuntza bat. Biolina. Pianoa. Saxofoia. Klarinetea. Bateria. Abestu. Musika ikasi. Pianoa. Klarinetea. Pianoa. Saxofoia. Pianoa. Gitarra. Iten ditugu ritmo, jolastu eta emaita eta. Hemen guazen ditzen gitarra klasikarekin, baina bide doiru urtu eta guan arte ja gitarra elektrikoaren. Lau eskutaz beste pertsona batekin jotzen duzu. Gauito pasatzen. Divertigarria. Eta nahi gustatzen zain musika entzutea eta jotzea. Bitaletan jotzen dugu, guta gara dozte handigok. Ni joko nuke gitarra gustatzen zaitenako. Nik ez dauket taldeik, baina banga jotzen dut. Guk etorkizunen, talde bat nahi dugu osatu, hemen gokidekin da... Eta baita nahi dugu gure taldea famosok izatea. Ni rock and roll. Ni baita. Eta kontzertu asko ematea. Grupo bat eukitzea. Publiko guztia guri animatzen egotea. Biolontxela joko nun eta gustako zizaiten jotzea nire lagunekin. Gitarra asko erostea Eta motibatzea. Hain nintzen ensaiatzen etxen eta torri zitzaitzen bizilagun bat. Orduan esan zigun jotzeko. Eta gure irakaslea dakati eta berekin asko ikasten dugu. Ima dauka izena, eta ematen du solfeo eta piano. Ima. Bada oso maja, oso ondo kantatzen du. Txintxoa. Iker. Musikari ona eta baita pertsona ona. Nik rock talde batean jotzen dut, eta garri taldean, eta horretaz gain klaseak emate ditut, Legazpiko musika eskolan da Ordiziko musika eskolan, da kriston ikasle onak dauzkat. Josune. Marines. Gauzak argi erakusten ditu. Ondo abesten du. Kati. Eta txintxoa da. Berei galdetu beharko diezue, baina gustora etortzen diela. Eta saiatzen geha lehun jokuen bidez eta horrelako gauzen bidez atsegina izaten. Asignatura hau. Niretzako zer espiritu bara da, trascendentala, eta berez horrekin nik daukadan, existitzeko daukadan aitzaki bat, ez? Norbeak bere sentimentuk azaltzeko erabat izan daiteke, ez?
jende guztik probatu beharko lukela, ez, instrumentu bat jotzea. Niretzako da bizie, musika da bizie. Pentsatzen dut musikak dakarkizuna beste edozer askotan ez dizu ematen. Zeren sentimenduak eta pozak, testurak dena bizirik ezu musikakin.